Koronavirusaren irureunta berrogeita zortzi kasu positibo bose eriotza eta amalau hospitalizazio zenbatu dira Nafarroan azken ordutan. Iru mila irureunta berrogeita 6 PCR froga egin ziren orain arteko kopururik altuena. Bestetik Nafarro osoan bi mila zortzireunta larogeita iru ikasle daude berrogei aldian. Koronavirusaren erakina handiago izan zen egoitza handietan bizita ugari jasotzen zituztelako eta prevalentzia handiko ere motan kokatua zeudelako. Azkoien herria konfinatutan Nafarroko koronavirus datua batez besteko eragina boskoiztu ondoren. Iruñako udalak eun hogeita bi mila euro inbertitzuko ditu oinezkoen eun pasabide baino gehiagoren ikusgaitasuna hobetzeko izan ere mugikortasuneko ordenantza berriak, agindutakoaren kontra ez dituzte libre duzten aurreko bos metroak. Iruñako udalak arrosadiako udal planaren aldaketa onartuko dun. Txibite lendakariak lurralde pluraletan itzaren aldeko apusto azpi marratu du Nafarra koloretan diseinu sariaren banaketan. Ixone Gilben Goetxea iturrama institutoko ikaslea jaso du foru komunitatearen pluraltasuna simbolizatzen duen logotipo aukeratzeko deitutako lehiaketako saria. Iraiaren hogeita bortzetik urriaren laura Nafarroko laugarren edizio liburu eta diskoaren azoka egingo da Iruñako gaztelu plazan. Irailaren hogeita marrean amaituko da epea berso paperleak eta aralanak aurkezteko eta hurriaren amaseian poesia eta narraziokoa biak alabiak euskaraz. Partaidek ubebikoitza pamplonaeskultura.es webgunean aurkeztu beharko dituzte lanak eta datuak. Osasun departamentoak irureunta berrogeita zortzi kasu berri zenbatu ditu azken orduetan Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak emandako datuen arabera. Osasun sistema publikoan irumila irureunta berrogeita zei PCR froga egin ondoren. Froga gehien egin diren eguna izan da. Eta euneko amarkakotx lauek eman dute positiboa. Azken egunean bos hildako izan dira, irurogeita mabos, larogeita bos eta larogeita emedetzi urteko hiru gizon eta bi emakume berrogeita amasei eta larogeita la urtekoak. Aipatu ere koronavirusaren positiboak direla eta beste zazpi kasle talde berrogei aldian sartu direla guztira, beste euntamabi kasle daude isolatuta eta osotara nafarroan, bi mila zortzireuntan iru ikasle daude berrogei aldian. Koronavirusaren eragin handiagoa izan zen egoitza dietan, bizita ugari jasotzen zituztelako eta prevalentzia handiko eremuetan kokatuta zeudelako. Bestetik zentroek oso valorazio positiboa egin duten laguntza gehien eskatu zitzaien erakundei buruz. Eskubide sozialak euneko irurogeita masikakotx laurekin, osasuneko lehen mailako arretako zentroak euneko irurogeita bostekin. Eta laneko arriskoen prebentziorako zerbituak euneko irurogeita bikakotx bostekin. Oinarrizko osasun ere moan, koronavirusaren prebalentzia milako iru baino handiago izatea, eun plaza baino gehiago izatea, eta egoilarrekan alarma egoeraren aurreko egunetan bizita ugari jaso izan adira, zentro batzutan edo bestetan, virusak eragin handiago izatea azaltzen duten hiru faktoren nagusiak. Udaberriko olatuan 6.000 egoilerretatik 1.000 laureun terurogeita kutsatu ziren, hauetatik laureun togeita hil ziren. Berreun terurogeita koronavirus diagnostikatuta eta eun terurogeita iru batera izan daitezken sintomekin. Egoitzetako langilegoaren euneko hogeita laukakotx batek baja hartu zuen, eta iru mila desinfekzio egin ziren zentro ezberdinetan. Egin den ikerketaren arabera jakinda orduan eta zentroaren tamaina handiegoa izan koronavirusaren eragina ere handiegoa dela. Eun egoilar baino gehiago bizi diren egoitzetan kutsatzeko aukera bos aldiz gehiagokoa da. Egin den ikerketa honekin zentroen babeserako neurri zehatzak hartzea ahalbidetuko da. Nafarroko gobernuak eta azkoien goudalak herria istea adostu dute bertako ez jaien ondotik kasuen kopurua asko igodelako. Izan ere, Nafarroko bat azbesteko abaino bos aldiz handiagoa da bertako positiboen kopurua. Osasun departamentuak azkoien goudalarekin lankidetzen ez oiko neurri bat onartu du herri honetan koronavirusaren edapena kontrolatzeko. Herritik irtetea eta sartzea ezinbesteko joan etorrietarako baino ez da baimenduko. Ostegun honetako gaueko amabitan sartuko dira indarrian neurri berriak, herritarrek ezin izanen dute erritikatera atera, tabernak, amarretan itxiko dira eta sei persona baino gehiago ezin izanen dira elkartu eremu publiko zein pribatuetan. Azken astean, eunt amar positibo detektatu dira amabi agerraldietan. Iruñako udalak eunta hogeita bi mila euro inbertituko ditu oinezkoen eun pasabide baino gehiago hobetzeko. Izan ere, mugikortasuneko ordenantza berriak agindutakoaren kontra ez dituzte uste libre uzten aurreko bos metroak. Eremu libre berri hoietan zati bat utzik da eta bizikletak eta motorrak aparkatzeko tokiak eginen dira. Tokiko gobernu batzarrak onetsi ditu kontratuaren baldintza partikularrak eta kontratua teba señal eseari esleitu dio osotara eunto geita bimila geit, euroan bezabarne. Iruñako udalak iaz ikuskaritza enkargatu zuen. Iruñan dauden oinezkoen bimila bederatzi pasabideak ikertu zituen eta egiaztatu zuen euneko iruro etzuela arau berria betetzen ikusgaitasuna oztopatzen zuten osagaiak zituztelako, gidariei pasabideak zeharkatzen dituzten oinezkoak ikustera eragotzita. 2000 emeretziko azaroan udalak euntan laro gehieta mazazpi mila euroko kontratu esleitu zuen, antzeko ezagarriak zituena, oinezkoen euntan laro gehi pasabideo betzeko. Ustez arriskutsuenak eta ikusgaitasun arazorik handienak zituzten oietatik hasita lehenengo lanak iturraman eta arrotxapean egin ziren. Ikuskaritzan oinezkoen pasabiden ondoko bos metroetan bestea beste honako aparkaleku plazauek zenbatu zituzten. Lurgaineko 2000 irurogeita mabil leku, mugikortasun urriko personen dako, berreuntamaika leku eta motozikletak aparkatzeko laurentalarogeita mairu leku moto aparkaleko ez bezain batean kontuan hartu ziren bakarrik aurreko iru metroak izan ere hor ezarritako tarte orokorra baino motza bada. Zerrenda honako sagai osatzen dute iruñerriko irigarraieko berrogeita emeretzi autobus geraleku, zamalanetarako berrogei eremu eta amabi taxi geltoki. Eremu libre berriaren ondoan, zeharka, lerroan eta baterian aparkatzeko tokia egonen da beraz, jarduketak kasuen arabera desberdinak izanen dira. Kontratua guztira euntabos oinezkoen pasabidetan egingo diren sei ekintza mota biltzen ditu. Baita desgaitasuna duten personen dako diren hogei aparkaleku plaza berritze ere. Libre egon behar duten bos metro hoietan kendu beharreko aparkaleku plazak desgaitasun duten personen dako badira, aparkaleku plaza gertuenetan kokatuko dira, seinalaztapen horizontala eta vertikalaren irizpidea jarraituz. Iruñako udalak arrosadiako udal plana aldatzea bultzatu du donapeako pesisa balio gabetu ondotik. Horren arabera, ere moan antolatzen diren lursail guztiak merkataritza erabilerarako kalifikatuko dira, baina beste erabilera batzuk ere izan alizango dituzte mugari gabe. Irigintzako Gerentzia Kontseiluak onartu du ARS irubanak banaketa ere moren plan parzialaren aldaketa. Arrosatia lezkairu barne hartzen duena, zeinak lurzoruaren erabilerak zabalduko baititu, irugarren sektoreko erabilerako lurzatietan egoitza komunitarioko eta laguntza zuzkidura erabilerak ahalbidetuz. Gainera lur zati hoien barruko aparkalekuetarako baldintza estandarrak ezarriko dira. Hasierako narpena urtengo maiatzan egin zen eta ez da elegiterik aurkeztu jendaurreko erakustaldian. Testu berriaren helburua da bulego eta komertzial erabilera globala gehitzeaz gain eremua askatzea galarrekin baterako plan bat izapidetzeko bete beharretik eta xetasuntzat hartzea udal planaren homolog homologazioan egituratzaile gisa osatzen ziren zehaztapen batzuk. Hasierako nespenaren aurrean idatzitako udaltxostenek zehazten dutenez aldaketarekin plan parzialaren eremu osoa onartuko da eta eremu horretan bizitegi komunitarioko laguntzako eta behin beineko egoitzako erabilera xeatuak baimenduko dira. Maria Txibite Nafarroko lehendakariak azpimarratu duenez, bere gobernuak Nafarroa eta anitza eraikitzeko apustu egin du jatorri geografikoa edozin dela ere persona guztien arteko adostasunean oinarritutako etorkizuna nahi duena. Horrela adierazidu du Nafarroko koloretan diseinu grafikoko leiaketaren sariak banatzean. Leiaketa hori foru gobernuak antolatu du migrazio politiketako zuzendaritza nagusiaren bitartez. Sari hauen banaketa ekitaldia asteartean izan da Nafarroko jauregiko tronuaretoan txibitek saria eman dizkie akzesita merexi dutenei naiz irabazleari. Hots iturrama bigarren ezkuntzako institutoko isone gil bengoetxea ikasleari. Lanian talde etniko ezberdinen ezagarri fisikoak dituzten piezek osatutako aurpegi bat agertzen da. Eta jadan, Nafarroa koloretan ekimenaren ekintza guztietan erabiliko den logotipo bihurtu da. Maria Txibitelendakariak adierazi du irudi horrek kultura niztasunaren aberastasuna eta bizikidetzaren balioa aitortzen baloratzen eta defendatzen duen lurra simbolizatzen duela. Obra irabazlea beste bederatzi hautagaitzari gailen duzaie, guztiak batxilargo artistikoko ikasleen lanak eta foru komunitatean emandako antzeko beste prestakuntza batekoak. Lehiak eta ikasleen zatizatjaren eta hautatutako lanak gaztek sortu izanaren garrantzia onela azaldu du txibitelendakariak. Gaztek kontzientzia dute eta hori esparru askotan erakusten dute naiz eta beti adibide negatiboak izan, baina arazo ez jabetzen zareten belaunaldiak zareten. Ixone jilekin batera saria jaso dituzte akzesiten egilek, Amaia Zenoz eta Aitor Martinek, Korelako arteak eta lanbideak eskolako eta arte eta goi diseinuko eskolako aurren ezurren lendakariak eskerrak eman dizki ekimenean inplikaturiko ikastetxe guztietako irakaslei, obra hauetan jasotako hezkuntza lan handiarengatik. Lehenak zesitaren irabazleak amaia zenozek ukimena eta harrera simbolizatzen dituzten eskuen aldeko apustu egin zuen diseinuan. Aitor Martinen lanari dagokionean bigarren akzesita eskuratu du eta tonalitatez berdineko koloretako eguzkia erakusten du. Saritutako hiru ikasleek inprimatuta eta markoan ipinita jaso dituzte beren lanak onako hauen eskutik. Migrazio politiketako zuzentari nagusia Patricia Ruiz de Irizar, Migrazio politiketako eta justiziako konsellaria Eduardo Santos eta Foru Gobernuko lendakaria bera. Ixone irabazlea gainera haren lana irudikatzen duen garaikurra jaso du. Iru irabazlek dirusaria jasoko dute berreunta berrogei eurokoa irabazlearen kasuan eta eunta hogei eurokoa akzesita bakoitzaren kasuan. Irailaren hogeita bortzetik hurriaren laura Nafarroko laugarren edizio liburu eta diskoren azoka egingo da iruñako gaztelu plazan. Hogeita zortzi mai eta berrogeita bat ekitaldirekin. Nafarroko argitaletxeek eta liburu dendek erakustoki oparoa eskainiko dute. Azokak Nafarren irakurzaletasuna bultzatzeko eta hien eskintza osatzeko helburua du kalitate handiko tituluez gozal izan dezaten. Ala, Nafarroko liburu gintzaren erakusleio oparoa eskeniko da. Zehazki, berrogeita zortzi erakustoki eta hogeita bat parte hartzali izango dira eta ez hori bakarrik berrogeita bat ekitaldi antolatu dira. Tartean, itzaldiak talerrak edo mai inguruak hoietan Idazle nafarugarik euren liburuak aurkeztuko dituzte beste beste, Peio Monteanok, Miguel Sánchez Ostizek, Patxi Irurtzunek edota Regina Salcedok. Aurten alako erakusleio bat eskenializatiak garrantzi berexea du, argitaletxe zein liburu den dentzatu da berriko geldialdiarekin kolpe latza jasan baizuten. Gazteluko plazan egingo da azoka eta zehazki Carlos Irugarrena etorbidetik hurbil argitaletxeak egongo dira eta kioskoren inguruan berriz liburu dendak. Maietan ez da liburu sinadurarik egingo baina karpa bat jarriko dute ekitaldietarako eta sinaduretarako horrez gain neurri gehiago ere hartuko dira liburu eta gozatu alizateko segurtasun osoz. Datozen asteetan amaituko da epea Iruñako udalak antolatzen dituen bi lehiaketatan euskarazko lanak aurkezteko. Irailaren hogeita amarra da epen muga iruneko lehenengo berso paper lehiaketarako. Hau da, bersolaritzaren laritzaren arauekin bat idatzitako bersoen literatura lehiaketarako. Urriaren amaseia da azken eguna egile berriendako euskarazko literatur lehiaketarako lanak aurkezteko aurten poesia eta narrazio modalitatekin. Parte hartzailek haien lana eta datuak aurkeztu behar dituzte ubebikoitza pamplonaeskultura.es webgunean. Horretarako, haren hasiera horritik eskuratu daiteken formulario bat betez. Gune horretan bertan bi lehiaketen oinarriak osori konsulta daitezke. Nafarroan jaio edo Nafarroan bizi diren egilek hartzen aldute parte. Lanek gai librekoak izan behar dute jatorrizkoak eta argitaratu gabeak. Alaber, lanak udaleko erregistro orokorrean erregistatu osagarrietan edo indarra duten legeek aurrikusitako edozein bideren bitartez aurkezten alko dira. Horretarako, lanaren kopia bat sartu beharko da gutun azalitxi batean. Gutun azalaren kanpoko aldean lehiaketaren izena, obrarena eta motalitatea idatzi behar dira. Barnean bigarren gutun azal bat sartu behar da itxita, kanpoan lanaren izena idatzita, eta barnean, egilaren datu personala jasotzen dituen horri bat. Iruñako udalak Nafarroko berso zalen elkartearekin elkar lanean sustatutako Iruñako lehenengo berso paper hiru iru kategoria ditu eta hoietako bakoitzan iruzari. sari. Bersoen doinua zehaztu beharko da. Egile berriendako euskerazko literatur lehiaketaren hogeita margarren edizionetan poesia lanak edo narrazioak aurkez daitezke. Poesiaren kasuan lanek berreun berso izan behar dituzte gutienez eta narrazioan gutxienez amabos horri alde. Lehiaketak irusari banatuko ditu modalitateko 2000 mila bosteun, mila eta bosteun eurokoak. Gainera, epaimaiak berreun eta berrogeita euroko laua ipamen eman alko ditu lanak zein modalitateetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Udalak sariak argitara emanez gero, hoiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira. <silence>